Lesakako landagainetan tramitatu den irigintza hitzarmenaren inguruan, herriko talde ezberdinen iritziak karrikaratzen ari dira azken hilabeteetan. Ezker Abertzaleak bultzatuta, gai honi buruzko informazio emateko batzar bat eskatuz, sinadura bilketa eginda asteotan. Edurne Errekondok aipatu digunez, 200 sinadura baino gehiago bildu dituzte, eta egunotan aurkeztuko dituzte herriko etxean. Lesakan ezarri diren panelen bidez, gai honi buruz duten informazio ere paratu dute. Bertzeak bertze, herrian dagoen etxebizitza eskasia nabarmen gainditzen omen dute Landazelaian egin gogo diren 324 etxebizitzek. Gainera, ingurua nola geldituko litzateken azalduz egindako fotomontaiak ere zerreran ugari eman du. Honin udaltaldeak ere gai honi buruzko barne erreflexioa egin du, eta beraien proposamena herriari azaltzeko agerraldia eginen du Hortziralean, maiatzaren 16an, arratsaldeko 8 kasinoan. Honinen ustez, Landazelaietako azken garapen ereduaren aitzinean, udalaldetik hobekuntza garrantzitsuak eta Lesaka bezalako herriari egokiagoa zaion eredu bat definitu eta defendatu behar dira. Honela, sortzen den eraikitako masa trinkoegia iruditzen zaio honin udaltaldeari, eta espazio irekiak desagertu direla dio. Hori dela eta, udalak antolamendu berria esegitu beharko lukeela uste du honinek, inguruarekin atseginagoa eta integratuagoa izateko. Horretaz gain, etxe bizitza pribatuak eta babes ofizialekoak elkarrekin nahastu behar direla dio honinek, oreka soziala bilatzeko. Zerbitzuak ere sobera konzentratuak antolatuak agere dira honinen arabera, eta egokiagoa iruditzen zaio erabilera hau etxe bizitza erabilerarekin nahastea. Azkenik, hainbertzeko garrantzia duen irigintza garapen honen aitzinean, guztia batera ez egiteko aukera eta hori arautzea egokiagoa dela dio honinek faseak zehaztuz. Honinek dioenez, udalean eztabaida zehatza ireki behar da gai honen inguruan, horretarako proposamen zehatzak aurkeztuz. Horregatik, hurrengo plenoan, gai ordenean hitzarmena bere onarpenerako ez sartzea eskatu du honin udaltaldeak. Astepare bat gibeleratua, honin udaltaldea prestatzen ari den planteamendu berria bertze udaltaldei aurkezteko eta denen artean eztabaidatzeko aukera izanen litzateke. Dena aipatu bezala, honinek Hortziral arratseko 8 eginen du bere proposamenaren azalpena kasinoan.